Arratsaldeon guztioi eta ongi etorriak izan beste behin alternatiba zuzenean hitzaldi ziklora. Aste honetakoa alternatibako mahai feministak antolatzen duen bigarrena da. Eta oraingoan ere zaintzen inguruan hitz egingo dugu. Aurrekoan gizarte zerbitzuetan jarri genuen arreta, bereziki adinekoen egoitzen egoeran. Baina jakitunak gara bizitzaren zaintza dimentsio anitzak dituela. Horregatik, gaur hitzaldiaren izenburuak dioen moduan, etorkizuna marrazteko bidean, bizitzak zaintzeko praktika ezberdinak ezagutu nahi ditugu. Gure bizimodua zalantzan jartzen ari garen une honetan, funtsezkoa iruditzen zaigu, jada martxan dauden bizitza zaintzeko praktika komunitarioak eta eraldatzaileak ezagutzea eta aztertzea. Badakigu, badugula asko ikasteko. Horretarako, gaur gurekin Naia Bibanko, Bilboko Elkartasun Sarearen izenean, eta Elena Iruretagoiena, Olatuko sarea ordezkatzen izango dugu. Hasi baino lehen, jakin ezazue, zuen iritziak, proposamenak, galderak, akaso kritikaren bat jaso nahi ditugula, beraz, animatu parte hartzera Facebook edo YouTubeen bitartez. Saioa euskeraz izango da, baina hobeto moldatzen bazarete ez izan arazorik gazteleraz idazten. Bueno, eta orain bai, kaixo Naia, kaixo Enara, Naiarekin, arratsaldeon. Naiarekin hasiko gara. Naiak, 27 urte ditu, santutxukoa da, Bilbokoak ezareten ontzat, nortasun handuko Bilboko hausea da, ezta? Ikaslea eta langilea, eta une honetan, zoritxarrez langabizian, baina inola ere ez geldi, ez? Berak esan didan moduan, mundu aldatzeko saiakerak frogatzen dabil, ez da gutxi, ezta? Lan hori. Bueno, zer egingo du gaur, nahiko genuke kontatzea hasteko santutxuko zaintza sarea nola hasi zen, ez? Pentsatzen dut zuk horretan hasi zinela, ezta? Gerora ostera Bilboko elkarte sarea sortu zelako, ez? Zein zailtasunak, erronkak aurkitu dituzuean, baita ere, akaso instituzioekin, ez? Harremanak izan badituzue. Eta iruditzen zait interes handikoa izan daitekela, bereziki olako sareetan parte hartu ez dutenentzat, jakitea zenolako bizipena izan den zuretzat, zelako bizipen pertsonaia izan duzu, nola sentitu zaren, eta, bueno, zeratik iruditu zaizun garrantzitsua horretan parte hartzea. Beraz, nahi duzunean. Bai, bueno, apur bat kokatzeko eta nondik sortzen den Bilboko Elkartasun Sareen kolektibo hau, azpimarratzekoa da, Bilbo bezala auzo askok osatzen dugula, eta orduan nire kasuan eta niri tokatu zaidanez, Santutxuko zaintza taldea sortzen hasi ginen, ikusita nola pandemia honek ekarriko zituen zaintza baloren erdigunera jartzeko behar horiek, hasi ginen auzo desberdinetako auzoko eragile desberdinekin kontaktuan jarri ginen, eta hau guztia egin behar izan dugu internet bidez, eta orduan sortu genuen koordinazio marko bat, eragile guzti hauek batzeko nahian, zaintzei eta etortzen ziren erronkei aurre egiteko. Orduan, behin sortzen dugula auzoko zaintza sarea, ikusi genuen beste auzo batzuetan ere sortzen hasiak zirela edo konfinamenduaren aurretik sortzen hasiak izan zirela kasu batzuetan, zaintza sare desberdinak, ez? Eta Bilbo maila baten, hiri handi bat denez, baina problematika berdina izanik, erabaki genuen koordinazio marko bat beharrezkoa genuela, bai gure artean elkar lagundu ahal izateko, aurrera pausuak emanez edo erronka desberdinei aurre egin ahal izateko, elkartruke hori bizi ahal izateko eta era erraz baten eman ahal izateko. Eta horrela sortzen da Bilboko Elkartasun Sareen koordinazio marko hau, eta funtzionamendua gehien bat da, bilerak egiten ditugu online bidez, asko ikasi izan dugu konfinamendu garai honetan, nola bilerak egin ahal izan pertsona kopuru askorekin, azkenean 17 auzo garelako koordinazio marko honen baitan, eta hor ikusten duzuen bezala, hori da gure web orrialdea, bertan dituzue gure kontaktu guztiak, ze proiektu izan ditugu gure baitan,
Eta egia da, elkarrekin hasi izan ditugula, gehien bat, zaintza lanei begira, asistentzialismoa litzatekeen lanak egiten, 1.200 bolondrez eta gauzogile izanik, eta hortik aurrera atera izan dira proiektu desberdinak, ez? Alde batetik mintza praktikaren proiektua izango litzatekeena, ikusita ume eta ikasle asko geratu izan direla klase presentzialik gabe, ikusten genuen beharrezkoa zela, hau eta interneta bebai edukitzeko zailtasunak etxe askotan gertatu izan denez, proiektua batera Izarkomekin hitz egin genuen, eta orduan txartel batzuk atera izan ditugu, jende honek behintzat atzean ez geratzeko ikasketetan eta euskara maila mantendu ahal izateko kurtso bukaerara arte, ez? Proiektuak zabaldu izan da auzo kasi gehienetan, eta momentu honetan bai zabaltzen hasi da estatu mailan. Orduan, proiektu politak atera izan dira koordinazio marko honetatik, horretaz aparte bai, materiala bai beharrezko, maskarillak, pantailak, batak, eta barre luzea auzo desberdinetan josten ibili gara, eta aldi berean behar zuten tokietan banatzen. Hori alde batetik, karo, guritze gertatu izan zaigu, hasi ginenean zaintza sareak funtzionatzen adibidez, dei asko zirela, edo beste auzo batzuetako pertsonak gu deitzen instituzioak bagina bezala, hola, llama al ayuntamiento, ez, gu ez gara ez udaletxea, ez zerbitzu sozialak, eta orduan jarri ginen kontaktuan udaletxearekin, ez? Karo, konfinamendu azten da martxoak 14, eta guk udaletxeari bilera bat eskatzen diogu martxoak 20. Ematen digu gizarte ekintzako arloko bilera bat martxoak 31. Orduan, karo, momentura arte, jasotzen genituen dei guztiak, ziren, zuek laguntza eskatzen duzu eta udaletxeak eman digu zure telefono zenbakia. Orduan, karo, guk udaletxeari esan genio, nola hasi zarete gure telefono zenbakia ematen, osea, ez gaituzue ez legitimizatzen era batean, ez daukagulako benetan babes bat instituzio mailetakoa, baina aldi berean zaudete gugana bideratzen kasu batzuk gu kontatu gabe. Orduan hori iruditzen zitzaigun oso dramatikoa, ez? Osea, nola ez gaituzue kontuan hartzen gauza batzuetarako, baina beste batzuetarako, bai, orduan instituzioekin harremana izan da denbora guztian tira bera hori. Izan genuen bilera gizarte ekintzako departamentuarekin, eta bertan arazo tekniko hau, behintzat gainditu egin izan genuen, ez? Gero aldi berean bai, poliziarekin, karo, konfinamendu garaian ezin ginen etxetik atera, bakarrik erosketak egiteko, baina guk erosketak egiten ari ginen ez guretzat, baizik eta beste pertsona batzuentzat, ez? Orduan horrek suposatu izan digu bai, gure auzogileen beldurra kaleraterako naiz eta harrapatuko baldin banaute multa bate jan egingo dut. Eta, karo, orduan hori bai exigitu esan genien udaletxeari, zuek guri kasuak pasatzen baldin badizkigu zue, behintzat guk babestuta sentitu bar gara. Orduan bidali genion txartel tipo bat, elkartasun sareko txartel tipo bat, eta auzogile guztiak daukate identifikazio bat jakiteko Bilboko elkartasun sareen parte dela, ez? Eta behintzat arazo hori alde batera gutxi ahal izateko. Behin hau zilegia, karo, printzipioz udaltzaingoek badakite txartel hori existitzen dela, baina inork ez dizu ziurtatzen, hori ez dizula multa batetik kenduko edo ez, ez? Orduan, alde horretatik bai, sentitu gara apur bat, alde batera instituzioek ez digutelako ez errekonozimendu bat eman, ez da baliabiderik eman, ez? Nahiko baztertuta sentitu izan gara alde horretatik, baina, bueno, gure lana bagenekien beharrezkoa zela, eta badakigu beharrezkoa dela, eta aurrera jarraitzeko asmo horretan lan egiten dugu, ez? Bilera, karo, gure artean bai dira koordinazio mailan nahiko luzeak eta sakonak, baina, karo, azkenean jendean hitza garenez, oso pentsamendu anitzak ditugu elkarrekin, baina eskertzeko da benetan,
izan dugun harrera, jendeak egin izan duen aportazioa, bere denbora librea zaintza lan hauetara eta esparru hauetara bideratuz, ez? Azkenean ordu asko izan dira, bai bilerak, bai koordinazio markoak, bai harremanak instituzioekin, jaitsi udaletxera, hitz egin haiekin, gero hori trasladatu auzora, auzoan eztabaidatu, gerriro Bilbora bidali, eta azkenean eskertzekoa da parte hartu duen jende guztiaren jarrera izan delako oso positiboa, ez? Balen esan bezala, gara Bilbo mailan 1200 osogile baino gehiago, eta egin ditugu ia 500 errekadu edo lan zerbitzu Bilbo mailan. Eta 17 auzotan momentu honetan gaude lanean, eta niri pertsonalki honek suposatu didana izan da desgaste bat, nire telefonoa izan delako auzoko telefono bat, osea, zu kontaktuan jarri nahi baldin bazinen, sarearekin niri pertsonalki deitzen ninduzun, eta zaila izan da, ze dei oso larri batzuk jaso izan ditugu, zerbitzu sozialetara bideratu behar izan ditugunak, eta claro, horrek superatzen du, gaueko 11etan deitzen zaituztela, oie barkatu, ez dakit nor naiz, ez daukat paskaririk, ez daukat alokairua ordaintzeko modurik, eta ez dakit nor deitu. Eta claro, eta zu pertsonalki, osea, gu zaintza sare bezala, horri aurre egitea oso zaila da, eta horrelako deia jasotzea, osea, jakin badakigu egoera oso larria dela, baina claro, izan da larria, momentu honetan larriagoa da, eta larriagoa izango dela uste dugu. Orduan, guk bai uste dugu, ez dela gure lana izan behar egoera hauei aurre egitea, baina aurre egiten ari gara, eta uste dugu instituzioen implikazioa izan behar dela askoz ere gehiago egoera honek ekarriko dituelako ondorio oso larri batzuk, eta badagoelako jende asko, ez gaituena deitu, ez dakiguna bakarrik dagoela, eta egoera oso prekario baten, momentu honetan, janaria ordaindu edo lokairua ordaindu, aukera hori beharrean, ez? Orduan, oso zaila iruditzen zaigu horrelako kasuak kudeatzea, guk ez daukagulako baliabiderik, ez formakuntzarik, ez horrelako ezerrez, ez? Orduan, azkenan ordu asko dira sartzen ditugunak, eta gu ez gara honen profesionalak, gu saiatzen gara ahalik eta laguntza gehien eskaintzen, baina ez dakigu nola kudeatu, ez gara gu izan behar hau kudeatzen duguna, ez? Uste dugu zaintza erdigunera ekartzeko momentua dela, eta instituzioek aurrera pausu bat eman behar dutela, horrelako kasuak berriro ez errepikatzeko. Eskerrik asko, zuen esperientziagatik, azaltzeagatik, ikusi dugu, 1200 auzogile esan duzu, 17 auzotan, hori lan asko da, eta zuk esan duzuen moduan, koordinazio lanetan, seguru energia handia ere, inbertitu behar izan duzuela, eta bereziki deigarria, zein azkar, jarri zineten martxan, eman dituzuen daten arabera, eta nola, orain bai koordinatuta, baina hasieran koordinazio hori ez bazegoen ere, nola oso ezberdinetan, dirudi, ideia berdina izan zutela, eta behar horiek, identifikatu zirela, eta denak hasi zinetela lanean, Azkenan, interesgarria zure esperientzia zein aberasgarria, ikusteko horren jende aniztasuna, eta baita ere ezagutzeko zuen auzoko errealitatea, seguru lehen baino hobeto, baina baita ere, diozun moduan gogorra, noski zaintza sareak eta laguntza komunitario hau egindako lana ezinbestekoa izan da, baina, karo, ez da, ezin duzu lana bakarrik egin, beharrezkoa da, diozun moduan, administrazioaren lana, implikazioa, eta, animatu nahi zaituzte, sartzeko web orrialdean, aukera izan duzue ikusteko hemen, baina nahiak ez aipatu duen bezala, badira bat proiektu, eta,
Nola ikusten duzu, nahi, agian bada jendea, ez? Oraindik aukera daukana parte hartzeko, edo beharrak baditu. Bai, orain gabiz eztabaidatzen, hemendik aurrera zer, ez? Osea, gu sortu ginen arazo puntual baterako, baina, klaro, nola emango diogu forma, etorkizunean, deskonfinamendua hainbeste fase hauetan, datorrenean, gure funtzioa, orain arte funtzioa, errekaduak egitea, laguntzak ambulategira edo ospitalera edo farmaziako errekaduak egitera, hau guztia bukatzen denean, jendea etxetik atera ahal izango delako, zer egingo dugu, ez? Eta pausu hori, bai auzo askotan ematen ari izan dela, apur bate evoluzio bat izango balitz bezala naturala, zaintza lanetatik, apur bat igual sozioekonomia lantzera gehiago, baina beste auzo askotan ez da eman, eta ez dakigu nola eman, edo oraindik ez da modlaketa hori eman, ez? Ze oraindik eratzen zaigu, bai, deseskalada fase honetan zaintzak egiteko eta lan hauek egiteko momentuz denbora nahiko etxo. Bai, egia da zaila dela, ez? Momentu honetan planak egiten orokorrean, ez? Edo zein erakunde, horrelako egoera baten are gehiago, bai? Baina egia da hor sortu den, ez? Lotura, ez? Auzoa, importantea dela. Jarraituko dugu horretaz hitz egiten gero, baditugu jada galdera batzuk, egin izan dizkigute Monika, Alba, Sabi, Mikel ere idatzi dute. Bueno, baina hori baino lehen eta gerora guztion artean eztabaidatzeko aukera izateko hasiko gara orain Enararekin. Bai, Enara Iruretagoiena Dominguez, Olatukopeko koordinatzailea da eta baita Ara Gorputz elkarteko kidea. Olatukop sarean, bere lana da lantaldeen eta batzorden arteko koordinazioa, jarraipena eta noski kide eta bazkideen arteko harremanetaz ere arduratzen da. Bestetik, aipatu dugu Ara Gorputz proiektua. Egia da, proiektu hori ez dugu gaur jorratuko, baina kasu honetan ere web orrialdean sartzea gomendatzen dizuet, ez? Proiektu hori ezagutzeko ere noski. Gorputzak eta prozesuak erdigunean jartzeko ikerketak eta tailerrak eskaintzen dituzte. Bereziki, hilekoaren kultura eta autokudeatutako ginekologia sustatuz. Bueno, eta ze kontatuko dugu Enara? Hasteko iruditzen zait importantea dela ezagutzea Olatukop zer dan, ez? Behar bada ikusle gehienek badakite edo aurretik ezagutu dute, ez? Baina agian ez zehaztasun osoz, ez? Eta asko lagunduko digu kokatzeko, ez? Zein da Olatukop sarearen helburua, ze zaintza marko lantzen duzuen, nola antolatzen zareten. Eta noski ingurun honetan edo kontestu honetan ezin dugu utzi krisi soziosanitarioaren inguruan hitz egitera, ez? Beraz, egoera honen aurrean esperientziaren bat edo nola jorratzen ari zareten, ez? Batean guzti hori etorri zaigun egoera hori. Eta azkenik etorkizunari begira ikusten dituzuen erronkak aipatzea ere gustatuko litzaidake. Bueno, jartzen dizuan hau ere ez da erronka makala. Aurrera Enara. Oso ondo, bueno, arratsaldeon eta lehenik eta behin hori eskerrak eman aukeragatik alternatibako mahai feminista honi. Baitare, bueno, Maria eta Iago bariz antolaketa prozesua bera zainduta izan da eta hau beti ere pila eskertzen da, bai. Eta, bueno, pentsatzen dugu ere bai Olatukopetik, horrelako topaketak oso garrantzitsuak direla aurrera egiteko elkarrekin pentsatzen eta partekatzeko bizi ditugun esperientziak, ez? Eta zaintzetaz hitz egiteko badela gai potoloa. Bueno, komentatu duzun bezala, Maria, pixka Olatuko kokatzearren esan gaur egun 50 kooperatiba enpresa komunitario eta elkartek sortzen duten sarea dela, Euskal Herri mailako sarea, eta, bueno, justo gaur ere, aipatu behar dut, urte hurren eguna dugula, 6 urte egiten duela sareak, eta, bueno, berez, oinarria edo da, ekonomia sozial eraldatzailea hitz egiten dena, esaten dena, eta balio hauetan oinarritzen dira, bertan parte hartzen duten sarean dauden kooperatiba eta enpresa komunitario hauek. Ekonomia sozial eraldatzaileaz hitz egiten dugunean, esaten dugu pertsonak erdigunean nahi ditugula, bizitza bizigarriak sortu nahi ditugula, eta, bereziki saiatzen garela bultzatzen burujabetzak eta ekintzailetza soziala. Guztia sortzeko eredu ekonomiko eraldatzaile bat, beharrezkoa pentsatzen dugula, ezinbestekoa dela eta orain ere egoera honekin askoz ere ageriago gelditu dela.
Hau guztia berez diskursoa noski lantzen dugu ere, baina bereziki praktika bitartez egiten dugu. Eta praktika hauetan saiatzen gara gure zaintzak oinarritzen. Esan bezala, ze batzutan diskurtso politikoak oso interesgarriak eta garrantzitsuak dire, baina azkenean praktika zehatzak dire benetan zaintza horiek gauzatzen dituztenak. Orduan esan dakoa, zaintza hauek guk txertatzen ditugu eredu ekonomikoaren barruan. Non saiatzen garen bizi proiektuen barruan egotea proiektu ekonomikoak. Eta ez ohikoa izaten den bezala alderantziz, gure bizitzak lan erremuneratura moldatzen ditugula. Orduan, gure ekarpen nagusia pentsatzen dut eta gaurko hitzartze honetan ere dela nolabait dimentsio ekonomikoan, hor daukagu esandako praktika hauen esperientziak. Hemendik praktika hauetatik bagoaz moldatzen ere erlazio kapitalista hauek eta haratago joaten, eta labur bilduz nolabait esan olatuko izango dela zaintzak erdigunan jartzen dituzten edo bide hauetan dauden proiektu ekonomikoen bultzatze eta bide laguntzerako sarea. Hori da nolabait helburua. Esaten dugunean ekonomia bizitzaren zerbitzura jartzea, esaldi hau, eta ez alderantziz, bai esandakoa, praktika konkretu hauek izaten dire bai kooperatiba bakoitzean eta proiektu bakoitzean lantzen direnak, baita ere sare mailan egiten ditugula. Eta hau, esan beharra dago ez dela batere erresa, lan moduak asko aldatzen direlako. Benetan, zaintza hauek izateko benetazkoak. Eta oso adi egon behar gera, edo saiatzen gara egoten, bai lehentasunak behatzen, bai denboren kudeaketan, bai nola lortu, soldata duinak, elkartasuna lantzen ere, bai izan dakoa, bai kooperatiba bakoitzen, baita sarean ere, hemendik oso garrantzitsua eta ezinbesteko ere, harremanak lantzea eta saiatzen gera dimentsio guztietan izate hau, bai, gorputzetik eta barnean bizi ditugun prozesuetatik, nolabait maila emozionalago hau, bai botere harremanak, zen beste ditugun, beste logika batzuek berpentsatzen, Hori da, gure egiteko osa guzti hau esango genuke dela logika erreproduzitzen ditugu logika hauek etentzea eta berriz ere berpentsatzea eta ikustea zen modutan egiten alditugun nolabait zainduagoak. Prozesu hauek egiten ditugu bai negoziazio pila baten bidez, asko hitz egiten, asko adosten, eta ere, saio eta prozesu zehatzen bitartez. Hau da, jarri pentsatzera, zerten zaintza edo nola egin zaintza honetan, hola, bai. Orain aipatuko dizuet pixka bat, hori olatukopen funtzionamendua eta ze eremua daukagu bereziki zaintzak lantzeko. Antolamendu orokor batean, olatukopen badaukagu koordinazio batzordea, badaukagu zaintza batzordea, orain kontatuko dizuela pixka bat gehiago eta gero badire lantaldeak. Lehen Mariak aipatu duen bezala, elkarlan guztionetan ematen dire ekimenak eta dinamikak, eta aurrera eramatea sarea bera. Esandako zaintza batzordea, batzorde klabetako bat, lehen batzorde soziala deitzen zitzaion, eta ekonomia feministaren ikuspegitik sortzen da. Eta nolabait modu autoratuan jarduten dute. Saiatzen gera batzordenetatik olatukopeko esparru guztietan zaintza nola egin irudikatzen. Hala nola batzutan modu banatua, gero ikusten zaintza ikuspegi orokor hori guztien txertatua dagoela. Orduan, bai koordinazio batzordean, bai ni neu koordinatzaile bezala, ere zaintza sarearen barruan, bai enpresa komunitarioen artean, salbuespen egoera honetan ere noski, eta zaintza batzordearen zaintza ere nola egiten aldugun. Hau da, azkeneko horrela ideia eta noski ere oso garrantzitsua benetan egoteko denak zaintza honen adi nolabait. Eta baita ere esan beharra dago, ezkide izan nahi duten entzat ekonomia sozialaren balioen zaintza bermatzeko prozedura asmatu dela ere bai, asmatu dutela batzorde ontatik. Orduan, ikusten duzuten bezala, gure markoa hasten da nolabait oso mikrotik eta badoa makrora, sare guztira.
Krisia iritsi zela, kontatzen dizuete pixkat zertan ibili garen aste intentsu hauetan, ze oso intentsak izan diren, segituan sortu genuen emergentziazko elkartasun komisioa, deitu diogun hori mahai bat, non badagoen koordinazio batzordeko kide bat, zaintza batzordeko kide bat, eta sareko beste kide batzuek. Astero bildu gara, jarraipena egiteko martxan jarri ditugun ekimenei, eta prozesuari ere, ez? Osea, gertatzen ari zen guztiari elkar partekatzeko. Lehenbiziko abiatu genuen mekanismoa izan zen beharrak entzutea. Dei erronda baten bidez, kide eta bazkide guztiekin hitz egin genuen, eta galdetu genien, ea nola zeuden, bai maila ezberdinetan, bai nolabait arlo laboralean, arlo emozionalean, jarrituzten martxan konziliazio tresnak, galdera batzuen bitartez, hortik atera genuen nolabait diagnostiko bat. Eta ateratako ondorio hauetatik, zirela benetan zeuden beharrak, hortik erantzun kolektiboak artikulatzeko estrategia zehatzak nolabait martxan jarri ditugu. Hauen artean, aipatzea egin ditugu 3 mintegi, bat daukagu egiteko, barne mintegiak dire, 4 eremu ezberdinetan. Lehenbiziko izan zen, arlo soziolaboralaren inguruko hausnarketak eta kezkak eta bat partekatzeko topaketa bat, beste bat erabaki eta komunikazio tresnen inguruan, gaur egun oso presente ditugunak, ez? Beste bat zaintzak eta aurrak, gehiago espazioa emateko alde emozionaleri, eta azkeneko bat funts mankomunatuaren ingurukoa hori pendiente dugula. Beste gauzetako bat izan zen bono sistema bat jarri genula martxan, hortik kooperatiba ezberdinek nahi zutenak parte hartzen zuten eskaintza batzuek egiten, eta nahiz eta orain zerbitzuak ezin diren eman, aurrerago emateko. Bagabiltzere, lehen aipatu duen bezala, funts mankomunatu baten sortze aurre lanketa bat egiten. Oraindik lehenbiziko pausutxoak eman ditugu, oso tresna potentea da, eta hori dela eta prozesua ere zainduta espero dugu izatea eta interesgarria, zalantzari gabe. Eta azkenik ere lan poltsa bat jarri dugu martxan, nolabait ere egiteko erlazioak ez, bali mazego norbait lan gehiagorekin, beste batzuek lan gabe, hortzen gabiz. Ikusten duzuten bezala, honek guztiak azken finean, saiatzen garen honekin guztiakin da proiektu hauek bizirautea. Zaintza da proiektu hauen biziraupena bermatzeko, eta azken batean ere bai pertsonen bizigarritasuna bermatzeko. Eta, garrantzitsua guretzat ere klabe izan da, argitaratu dugula zaintza dekalogo bat, ze, hasieran aipatu duen bezala, guretzako esperientziak partekatzea eta tresna praktikoak nolabait eskura jartzea, garrantzitsua ikusten dugu. Bertan, zaintza dekalogoan, web horrian daukazutela, ikus ditzazkezue, galdera batzuen bidez, norbanakotik hasita, gero bizikidetzara eramaten eta bai kooperatibara ere, zenbait praktika eta ideiak eta galderen bitartez, elkar zaintza hau, egiteko tresna bat izan daitekela. Eta, amaitzeko hitzartzarekin, gustatuko leitzaigukela aipatzea zeintzuk diren etorkizunari begira ikusten ditugun erronkarik nagusienak, esandakoa ez, gure markotik, ekonomiaren markoa dela, baina uste dugula ere bizitzaren beste guztia zeharkatzen duela, orduan erronka hauek, nolabait ere orokorrak izan daitezke. Alde batetik, zalantzari gabe eredu ekonomikoa aldatu beharra dago, eta gure apostua ekonomia sozialera aldatzaia bultzatzen jarraitzen izango da, harremanak ere aldatzeko eta bizitzak benetan erdigunean jartzen dituzten proiektuak bultzatzen jarraitzeko. Azken finean hori da pentsatzen duguna gizarteak orokorrean beharko duena. Zaintza sareak, nahiak oso ondo adierazi duen bezala, ezinbestekoak izango dira, babesa emateko, bai babes ekonomiko materiala eta baita ere babes emozionala. Orduan, zerrendatzearen pixka bat erronka nagusiak eta ja amaitzen esan bezala ikusten dugu hori barne mailakoak dire eta esan dako orokorrak ere
Pentsatzen dugu galdera bat badela nola bilakatu zaintzak lehentasun. Ze azkenean, batzuetan diskurtsoak eta bagoaz txertatzen, bagoaz hontaz hitz egiten, baina gero azkenean produkzioaren espiralean eta nolabait lan eredu hegemoniko horretan bagaude barne bilduak, ez? Baditu hor gorputzak egunerokotasunean eta hau hausnarketa kolektibo potentea da, nola bilakatu zaintzak lehentasun, ez? Beste alde batetik ere bai nola handitu eremuak, nola bai, baditugu erreferentzia batzuek, ez? Bagaude batzuek, badire proiektuak eta baina pentsatzen dugu guztia zabaldu behar dugula, zezken finean ez da ardura pertsonal individuala, baizik eta nola bai, ardura pertsonal kolektiboa. Eta hau gogoratza eta eremu eta esparru ezberdinetan jorratzen joatea hau, hori ezinbestekoa da, azkenean bizitzeko, ez? Bizitza bizigarria izateko. Gero ere pentsatzen dugu beste galderetako bat, izan daitekeela nola landu ikuspegia, nolabait integrala bilakatzeko. Batzutan gertatzen zaigu hori gelditzen garela, ikusgarri ez, naiz eta oso ez ikusgarri den, alere, zaintzaren arloa ikusgarrienetakoa edo bada zaintza emozional afektiboa edo pertsona batzuek zehazki ematen dute bakarrik behar dutela zaintza hau, baina badakigu hori ez dela egia, ez, denak gure bizitzan behar ditugula zaintzak eta interdependentea garela. Orduan, garrantzitsua ere hori nola integratu zaintza materiala, nola lortu bizirauteko behar duguna izatea. Hemen material hontan, azken finean daudelako gure denborak, dedikazioak, dirua bera, baliabide publikoak, diru laguntzak, hemen pentsatzen dugu mutualismo tresnak sortzen jarraitu behar ditugula, bai tresna finantzieroak, baitaren nolabait helburu mutualista daukaten zaintza kooperatibak adibidez. Eta, hildo honetan ere, eta ez ustearren beste, ez hitz egin dut zaintza materiala, hor ere pentsatzen dugu erronka handia badugula gizarte honetan orokorrean emozioekin. Eta honek, zalantzari gabe zailtzen ditu ere prozesuak. Eta, azken erronka bezala, aipatu nahi dugu nolabait ere ea, horrezen dugu galdera, denon, norbere galdetzeko, ez? Eraldatzaileak edo alternatibak izan daitezken beste espazioetan ea ez ditugun ere, ez? Berriz ere genero rolak errepikatzen. Hau, azkenerako utzi dute erronka hau, baina nire ustez lehen lerrokoa da, hontan pentsatzen jarraitea, ze gizarte bezala badakigu guztiz txertatu daukagula, emakumezkoa garela zaindari nagusiak, eta honi buelta ematen joateko ikuspegi feminista adi egoten gaituen ikuspegi feminista hau oso presente edukitzea egunerokotasunean. Eta hau zen. Arazo teknikoak ditugu badirudi. Bai, uste dut. Nik zuk esatakoarekin guztiz ados, ez? Erronka bat litzatekela momentu honetan zaintzak erdigunean eta bizitzak erdigunean jartzea. Zaintza momentu honetan egonderako super desitxuratuta, horre izkina baten izkutatuta, eta uste dugu oso garrantzitsua erdigunean jartzea, kalera ateratzea, eta momentu honetan ikusi da oso garrantzitsua dela zaintza kolektiboa eta lagunen zaintza eta familia zaintza hitza datorkigu burura konfinamendu garai hauetan, eta hau kalera atera behar dugu, ez? Nik uste hori erronka bat dela, eta erronka bat izan dela beti, gainera feminismoaren aldetik nik uste izan dela azken urteetako erronka eta helburu potente bat, eta nola egin hori orain kalera ateratzeko, orain momentu honetan augean dagoen hitz bat izan da, nik uste orain dela garaia honen inguruan borrokatzeko, ez? Bai, eta nik nahi azuk kontatu duzun guztiaren harira ere,
uste dut, izaten ari direla hazi oso potenteak, ez? Osea, zuen ekimena adibidez, nik ikusten dut, kontatu duzunarekin, hazi bat, espero dudala hori, ez aztea, ez? Osea, hazi hori eta sortzen ari duzuten hori ja da, inkluso landaretxoa, nola baitez? Orduan, nik espero dut, benetan, baliagarria izatea bizitzen ari garen guzti hau, hori ez, beste mailako sareak, beste mailako erronkak ere ez, aipatu duzuna erakundekin eta bar, presio horiek hori hor dago, eta ez ikusgarri dago, orduan, bueno, hau pazuek, gustatu zaidala pila bat zure bai, eta zure jasotzea. Horrelako proiektuak azkenean nik uste beharrezkoak direla, eta herritik sortuak direla eta herriarentzat sortuak, bai, ez? Da ikuspegi horrekin nik uste hor barne biltzen duela, bai, autozaintza, justo zuek lehen komentatu duzun bezala, daukazue bai talde bat, zaintzalanetan aritzen dena, eta nik uste hori estraplatu barko liratekela kolektibo guztietara, eragile askotan ematen den arazo bat delako, eta azkenean zaila delako horreri aurre egitea, ez? Zalantzari gabe. Maria, menda, berriz bueltan. Bueno, barkatu. Ez zait orain arte, ikusi dut, ez zait orain arte geratu, guartatu, baina orain, ausoko argia joan egin zaigu, joan zaigu goizean, beste behin gertatzen bada, mobiletik sartuko naiz, eta egingo dugu alden moduan, aipatzen zenuten ala, zein erronka dan koordinatzea alako goeran, eta interneten bitartez, eta adibide garbia izan dugu orain. Bale, eskerrik asko erara, eta esparkatu, seguru galdu dut zertxo bait, interesgarria izan dena, seguru. Azteko, hitz egin duzunaren inguruan, lehenengo eta bain, zoriontzea, ez naiz bakarra hori esaten, badira ere beste komentarioak hemen adibide salbak esaten digu, zorionako latuko 6 urte jada ekonomia sozialetzailea sustatzen, edo Monika ere hemen esaten digu, gaur urte horrena, zorionak, egia da alako proiektuetan, berezi duela, ez, aitortzea egindako lan guzti hori, ez, eta ja, 6 urtetara heltzea. Zein importantea da, esaten duzuena, zuen proiektuetan zaintza jartzen duzuela erdigunean, eta batzuetan bariduri hori bakarrik dela, ez, helburu bat, ez, urruneko helburu bat, eta, zaila den egunerakotasunan benetan hori praktikan jartzea, ez, aipatu duzu, nola, zenbat esparru ikutzen dituen, soldata duinak, elkartasuna, harremanak laentzea, ez, Eta nire ustez, horrelako proiektuak ikusten da nola horrelako egoera bitxien inguruan, ez, gaur egun bizitzen ari garen egoeren aurrean, nola, erreakzionatzeko nire ustez askoz gaitasun handiagoak dituzu, ez, egia da, baduzu esperientzia, elkar zaintzarena eta horren proiektuan naiz eta noski, erraza ez denez, ez, inorentzat ez delako. Eta, esan duzu ez, azkenan ardura pertsonala, baina kolektiboa ere badela bizitza bizigarriak izatea. Eta geratzen naiz gure hausnarketarako, eta guztion hausnarketarako aipatu duzuna, zein zaila den elkarteetan, naiz eta eskerrekoak izan eta eraldatzaileak izan, nola askotan kostatzen zaigula benetan rol horiek ez errepikatzea, ez? Rol, hemen esan dugu, ez? Mahai feministatik antolatzen dugula, batzutan ikuspuntu matxista horiekin ez apurtzea, ez? Zaila den eta zein garrantzitsua den, zuk aipatu zuen moduan, etengabeko, kontrolan edo etengabeko lan horretan aritzea. Bale, oso ondo. Uste dut oso, interesgarria geratzen ari zaigula, oso ikuspuntu ezberdinak, osagarriak eta joango gara galdera batzuk erantzutera, ze galdetu diguten. Adibidez, badaukagu hemendik Alba, galdetzen diola nahiari, esaten dio, eskerrik asko Bilboko elkartasun sareetan lanean ari zareten guztiei, eta galdetzen du, konfinamentua amaitu ostean, nola eman diezaiokegu jarraipena hasitako lanari. Hasi zara horrekin, hasi zara esaten, basaudete horretan, lan horretan
pentsatzen eta oraindik koordinatzen. Bueno, ez dakit horren inguruan zerbait gehiago sakondu nahi duzuen edo benetan pentsatzen duzuen, beharrezkoa dela adibidez udalen aldetik bestelako laguntza bat, ez? Jarraipen horretan laguntzeko edo, bueno, sakondu nahi duzunean. Presioa sartzen jarraituko dugu, osea, azkenean uste dugulako irtenbide bakarra dela instituzioek kasu egin alizateko, baina gero bestalde batetik, eragile eta talde bezala uste dugu oso garrantzitsua, ez? Eta zaintza talde edo elkartasun talde bezala sortu ginen oso gehienetan, baina horri buelta bat emateko aukera suertatu zaigu orain, eta egia da jente oso anitza batu garela talde gehienetan, eta oso batzuetan hasi direla ja horrelako eztabaidak ematen, eta sozioekonomiaren inguruan lan taldeak sortu izan dira, alokairuen arira beste talde batzuk sortu izan dira, gero nola jarraipena eman auzoetan, auzo bakoitzak erabakiko du, azkenean auzo bakoitza daukalako indarra edo gaitasuna oneri erantzuteko, eta Bilbo mailan oraindik ez dugu erabaki zer izango den gure elkartasun sare honekin, ze lehenik eta behin Bilboko elkartasun sareak sortzen da auzoetatik, eta orduan auzoek erabaki behar dutela uste dugu bakoitzak nola bilakatu edo zertan bilakatu edo bilakatuko den edo ez, auzo bakoitzaren pean geratuko da lan hori, ez? Baina bai, auzogile izan diren guzti horiekin eta proiektu honetan parte hartu izan duten guztiekin kontatu nahi dugu erabaki hau aurrera atera izateko, ez? Ez bakarrik igual koordinazio markoan egon garenok, baizik eta bere denbora eskaini duten pertsona guztiekin egitea garrantzitsua iruditzen zaigu. Eta hori egitea kostatuko zaigu eta denbora emango du, eta karo, hobeto da aurrez aurre egitea, momentu honetan askok ez garelako ez da ezagutzen, ez? Osea, eskaintzen dut nire denbora, eta ni telefonoz egin dut pilo bat jenderekin berba, baina ez dugu aurpegia jarri batak besteari, eta orduan garrantzitsua bai da gure ustez pausu hori ematea, eta auzo bakoitzan nola emango den erabakitzea bakoitzaren esku geratuko da. Eskerrik asko, bueno, polita izango da une hori, ez? Ezagutzen zaretenean eta aurpegia jartzen diozunean elkarri. Bueno, adi egongo gara, ez? Zuen hausnarketa horieri eta zuen proposamenei. Hemen adibidez Monikak esaten digu, ez? Interesgarria litzateke hori guztia sistematizatzea, baliagarria izan daitekela beste batzuentzat. Bueno, pentsatu, hor baduzu ideia bat. Bueno, jarraituko dugu, gero jarraituko duzurekin naia. Orain, enarak, zer esaten, bueno, esaten digute, moztu nahi zenez, orain nabil improvisatzen, bueno, esaten diguna da hori, zein balorean jartzen duten, ez? Erantzun kolektiboa, solidarioa, komunitarioa eta feminista, ez? Hitz horiek zein importantea. Bale, esaten digute ere hemendik esaten du, sarei buruz hitz egiten ari zaretenez, uste dut olatuko mugimendu feministan bultzatu duen Euskal Herriko zaintza mailan parte hartzen ari dela. Nola ikusten duzu espazio hori? Bueno, galdera interesgarria. Bai, galdera potentea. Bueno, nik uste dut zalantzari gabe eragile ezberdinak eta nik uste dut eragilera aldatzaile guztiek feminismoa nolabait txertatuta izan behar dutela. Orduan, zalantzari gabe ikusten dut oso interesgarria elkarrekin egotea eta benetan, bueno, horrelako mai feminista potente batean ahots ezberdinak, ez? Eta eremu ezberdinetako ahotsak egotea eta gero aldi berean ikusten dut erronka potoloa ere. Bi gauza batera, oso interesgarria, nolabait niri, bueno, parte hartzeko noski prest eta jarraipena emateko horri ere, olatukopetik, eta erronka hortan parte hartzeko, ez? Azkenean, bueno, ahots ezberdinak, proiektu ezberdinak, eremu ezberdinak, ez? Nolabait badugu elkar komunean feminismoa edo oinarri eta feminismoa, baina hori, erronka, así que bai hor topatu nintzen ere bai Monikarekin, beraz berriz ere laister topatzen garen. Bueno, segundo, ikusten gara, hainbat tokitan, hori ondo dago, sareak sortzen jarraitzea. Beitu, hemen zuek animatzeko ere, jartzen du, hau paneskak ze indarra ematen duen zuek entzuteak. Egia da importantea dela
azkenen ari garenean denok ari gara, une honetan etorkizunara begira, pentsatzen, asmatzen, eta, interesgarria da nola badiren ja proiektuak horretan dabiltzatenak, eta benetan praktika eramaten ari zaretela, ikusten dugu azken finean, edozein arlotara begiratu eskero, zenbat proiektu, batzutan txiki eta batzutan isolatu, olatuko porretan ere lan egiten du, sareak egiten, eta, ze importantea den, gure etorkizun hori horretan pentsatzen ari garela, horiei indarra ematea, bizibilizatzea, eta, duten garrantzia aitortzea. Esaten digut ere, bizitzak zaintzeak eredu ekonomiko kapitalistatik aldentzea eskatzen duela. Erronka handia dela. Eredu, zuko aipatu duzun moduan, eredu ekonomikoa ere aldatzeko beharra ikusten duzuela. Bai. Bai, zalantzari gabe azkenean, oinarria diruan daukagu momentuz bizitzan, orduan hori bermatzea, hori da erronka potentea gero benetan zaintzak egin alizateko eta hortan lan egiten jarraitzeko, baina bai, oso zaila da, ze azkenean hemen denak dauzkagu dinamika horiek txertatuak. Eta, poliki-poliki bagoaz, esan duzuna lehen, Maria, bagoaz saretzen, maila ezberdinetan, eta pentsatzen dugu sare guztiak nolabait behar izango ditugula, hemendik aurrera. Orain arte behar izan ditugu, baina hemendik aurrera ziurrenek askoz gehiago. Bai, gainera, aipatu duzu, ez da bakarrik zin importantea hori osaintza horretan, ez da krisian proiektuaren biziraupena ere bermatzea, eta hastea ere, azkenean, bizitzeko bide bat ere bada, eta hori ere, zaintzaren parte da. Hemen esaten diote nahiari bereziki, zaintze dutenak zaindu behar ditugu, nahia. Ze beharrezkoa den, bizibilizatu behar da guzti hori eta aurre egin. Bai, kontatu duzunean gainera zure bizipena, nolakoa izan den, eta, ulertzen dugu, aipatu duzunean, zure telefonoa izan zela hasiera baten behintzat, kontaktuko bidea, eta, jaso zen dituen, bizipen guzti horiek eta esperientzia guzti horiek kudeatzeko beharra, eta bai, zein garrantzitsuan hori ere, ez? Bai, hori adibidez guk ez dugu eztabaidatu, baina egia da, zaintzaileak zaintzen duten esparrurik momentu honetan ez dugula sortu Bilboko marka honetan, bai saiatzen garela jende guztia kontuan hartzen goraberak, azken finean pertsona gara eta goraberak ditugu, ez? Baina igual bai aurrera begira kontuan hartzeko gauza bate izango litzatekela, ez jausteko pertsona berdinetan beti lankarga guztia, ez? Eta uste dugu oso garrantzitsua dela lanen banaketa parekide bate ematea, eta ez bakarrik gure markoan, baizik eta nik uste hau estrapolatu daitekera marko guztietara, lehen esan dugun bezala, eta eragile eta talde guztietan egin beharreko gauza bat dela. Azken finean, zaintza jartzen dugu erdigunean, eta haua pustutzen zaigu hitz honekin, baina gero errealitatera ez dugu eramaten, eta oso garrantzitsua da, kontuan hartzea bai, gu geu zaindu bar garela, eta besteak zaindu alizateko, ez? Bai, askotan aldarrikatzen duguna, ez? Nola nahi dugun mundua izan, hori ere praktikan jarri behar dugu bakoitza gure erakundeetan, ero gure elkarteetan. Aipatu nahi nuke, momentu bat iruditu zaitor, beste puntu bat aurkitu dugula, aipatu du nahiak, ez? Zuen proiektu ezberdinen artean, egon dela ere ardura ikusi duzuen zer gertatzen zen, ikasle hoiekin, gazte hoiekin geratzen direla, klasea jarraitzeko aukera gabe, ez? Ez dutelako internetara konexiona, eta gainera horri gaineratzen diogu, zure kasuan nahi bezantutxuz da, beste auzoetan, ez direnak beriziki euskaldunak, baita ere geratu aldirela atzeratuak, eta hor aipatu duzu, arratzen ez nahi zen, aipatu duzu izarkom laguntza jaso duzuela, eta esango nuke olatukopeko kideak ere badirela, ez da, enara? Bai, badire. Bai, autopolita izan da, eta bai.
Ikusten dugu ez bakarrik alako zein importantea den, horrelako esperientziak eta horrelako praktikak zaretzen joatea, eta nola ikusten dugu, praktikan azkenean gero ikutzen, hurbiltzen garela eta aurkitzen garela, filosofia berdinetik hurbiltzen garelako. Momentuz, badirudi komentario gehiago ez ditugula, hori da oso garri itxagen duzuela, eta orduan zalantzan direk ez dira geratu, ari dira denak hausnartzen, zuen hitzak, baina eman nahi dizuet aukera orain zuei, nahi baduzue zerbait, astu eta utzi duzuena, edo zerbait nahi duzuena indartu, nahi baduzu ere, jendea animatu zuen elkartetara hurbiltzen, nahi duzuena. Nahi baduzu? Ni asko gehiagorik ez dagoet esateko, ez dakitarri geratu den komentatu duan guztia edo ez, apurbat urdu nagoelako, baina gero. Eta ez, gurekin kontaktuan jarri nahi baduzue, gure web orrialdean daukazue aukera auzo guztietako kontaktuan daude bertan, eta kontaktu zuzena da, zuen denbora eskaini baldin baduzue auzo gila izatera konbidatzen zaituztet, oso esperientzia polita dela uste dut, jendeak asko eskertzen du eta guk bai asko eskertzen dugu eta lagundu izatea bai apur bat betetzen zaituela uste dut, eta zure denbora eskaintzea ez da lan makala, eta nik uste auzo izakera hori izaten laguntzen duela, kasu honetan Bilbo hiri bezala hobera joateko bidea dela, eta guztiok pentsatu beharreko gauza bat dela, nola ekarri zaintzak benetan erdigunera, eta nola aurrera atera aldiren proiektuak egoera txar batetik, nola lolatzen diren benetan gauza politak, eta denboran espero dugula lore gehiago loreztatzea udaberri makalonetan. Eskerrik asko. Askotan Bilbokoek esaten dugu nongoa garen, eta auzoa aipatzen dugu, agian esperientzianen ostean, argiago geratuko zaigu, zein garrantzitsua den gure elkarte edo komunitate hurbil hori. Eta enara gauza bera, eta ere indartuko nahiko nuke, azkenean gure guztiok ere bezero moduan edo erosle moduan daukagun botere horretaz, eta agian guk ez badugu, olatukopeko kideak agian ezin gara esan, edo beste ekonomia eraldetzaile elkarteetan, baina agian bai gure lana egin dezakegu gure egunerokoan, ez da? Bai, alde batetik jaso nahi nuen ere bai, lehen nahi eta biok ez zinean komentatu dugun hau, interesgarria litzatekela ere bai elkarte ezberdinetan eta erakundetan nolabait zaintza aztertzen jarraitzeko pertsona batzuek egotea, zaintza ikuspegi feministatik. Hori alde batetik, hori ez dakit jaso nahi nuen, eta gero, beste alde, noski, badaukagu kontsumoaren autua, bada norbera gure bizitzan egiten duguna, eta badire hainbat eragile, beste modu batzuetan eta modu aldatzailearen alde egiten ari direnak, hauek noski, alde neinean babestea eta ikusgarri bilakatzea, eta gero ere bai esan batzuetan, badirela ere bai zenbait, kooperatiba edo proiektu txiki eta badaudela, beraien oinarrietan badituztela ekonomia eraldatzailearen, ekonomia sozial eraldatzailearen balioak, ez? Batzuetan da, nola, igual ez da oraindik oso ezaguna edo, nik gonbidatzen diet hurbiltzeraz, ze ziur, izango direla pentsatzen dutenak baino gehiago, eta horrela bada, noski, olatu koopera batzera, gaur gainera, egin dugu horrelako deialdi bat, urte hurrena probesten, bai enpresa komunitario ezberdinak batzeko, eta bai ere norbanakoak, ez? Azken tartean martxan jartzen ari dugu olatuko lagun figura, ez dela beharrezkoa izatea proiektu batekoa, baizik eta gogoa bali badaukazu eredu ekonomikoa bultzatzeko, etorri zaitez gurekin olatua surfeatzera. Zein ondo. Horrela utziko dugu. Bai esatea, ostegunero jarraitzen dugula alternatiba zuzenean, hitzaldi ziklo honetan, eta egia da batzuetan zoritxarrez ikutzen ditugun
gaiak usten gaituela pizka bat, asko hausnartzeko, baina bai triste edo, ez? Eta oraingoan ikuste dut beste horren esperientzia politak eta ikustea, zelako indarra eta zelako koordinazioa, nik uste du gaur beste postasun batekin bokatuko dugula eguna, eta gero ere gustatu zai, zenbat lan jarri dizkigu zuen, ez? Egin behar dugu, gure auzoan parte hartu, guztiok ikusleak eta gero hau alternatiba antolatzen duen inean, alternatiba berak ere, ez, lan hori hartzea, eta egiten badugu ere beti dago, indartzeko eta beti dago askoz gehiago egiteko, zaintza hori benetan ondo egiten den aztertzea, hobetzea eta etengabe, ez, horretan hobetzea, eta gure, kontsumitzaile moduan dugun potere horretaz, kontzientea izatea, ez, herritar moduan ere. Ondo, espero dugu hau hasiera baino ez izatea eta jarraituko dugu, ez? Etorkizunean elkarri ikusten eta sareak handitzen. Besterik gabe, eskerrik asko, gurekin egon zareten guztioi eta hurrengora arte. Jau.